Goazen orain sakrifizio amarrua gai taktikoarekin. Ariketak egingo ditugu. Beste posizio bat oso interesgarri iruditzen zaidana. Vale, guk hemen nahi dugu, xake emotea errege honi. Eta egingo dugu H zutaberen bitartez. Vale, pentsa dezakegu, adibidez, dorrak bikoiztuta zutabe berean, adibidez, txarto jolasten badute beltzek, xake ematea dagoela ez ba, baina hemen denbora soberan du, denbora beltzak xake emate hori ebalteko. Hemen ja ez dago xake ematerik beko hilaran. Orduan, zelan esplikatu, a ber. Vale, hemen egingo dutena zuriek, pista nahiko argi emango dizuet da, erregea hor jarri eta hortik mugitzen ez utzi. Eta horretarako bi jokaldi erabiliko dituzte. Zein da lehengoa? Lehengoa da torre H8. Aukera bakarra dute dorra jatea ez ba? Vale, orduan orain, zein da jokaldia, ez usteko erregea berriz G8ra bueltatzen. Ba F7ko peoia jatea. Orain, errege beltza H zutabean dago lotuta edo H zutabean bakarri ditu jokaldi posibleak. Eta gure mehatxua zein da, hurrengo jokaldian, xake ematea dorrarekin H bat laukian, eta ikusi aldu zuenez, beltzak ezingo dute mehatxu hori saihestu. Ezin dute ekarri piezaren bat H batean jarriko den dorrea eta erregaren artean jarteko, eta adibidez, bardin da naiz eta alfila mehatxatu, zeren eta xake emate izango da. Vale, hemen dor honek G zutabe kontrolatzen du, beraz, ideia da, dor honekin H zutabean jake eman eta xake ematea bihurtzea. Dorre hau ez balego, zuriek zer egin alko zuten? Dorra horra mugitu eta horrengo jokaldian hona ekarrita xake emate izango litzateken. Baina, dorri hori dagoenez, D8ko dorra dagoenez, zer egin behar dugu? Desbideratu. Eta horretako, ze jokaldi dugu? Sakrifizio amarru bat. Badirudi, jokaldi honekin pieza bat galtzen dugula, baina, esan dudan moduan, dorrak alfila jana aldu, eta orain mugi dezakegu dorrea D3ra, eta naiz eta beltzak saiatu aldiren jokaldi bat atzeratzen gure xake ematea, dorrea H3ra mugituta, xake ematea lortuko dugu. Eta dorra hona ematen dugunean ere, erregeari ez dio denpora ematen, dorreari
atxirulaukira hurbiltzen. Eta zer gertatzen da jakea eman eta gero alfil hau jaten ez badugu, errega dagoela behartuta mugitzera, orduan ja H7ko laukia ez du defendatzen eta orduan xake mate izango zen H7ko peoia jan da. Hau oso interesgarria ere. Garrantzitsua da, edo gakoa, ariketa honetan, lauki hori. Eta zergatik lauki hori, zaldi honiek lauki honetatik, eraso bikoitz bat sortzen duelako, erregea eta C8 laukiaren gain. Orduan. Erraldugu xake bikoitz hori emateko, adibidez. Nik torra jaten dut, beltzek ez dute torrerik galdu nahi, eta orain eraso bikoitza. Baina, zer gertatzen da? Dorre horrekin, E8an dagoen dorrarekin, zaldia jaten dutela, ez ba? Orduan, bururatzen zaizue eraren bat dorrea hortik kentzeko? Da ikusi. Sakrifizio amarrua. Erregina honek dorra jaten du, dorra galdu ez badugu nahi erregina jamarko digute. Dorrarekin beste dorra jango dugu eta orain dorra berreskuratzeko erreginak dorrea jan beharko du eta orain bai. Orain eman dezakegu edo egin dezakegu eraso bikoitza E7 laukian. Eta hemen, noski, ez badute dorrea jaten, hiltzatua dagoenez erregina ezin da hilar honetatik mugitu, beraz, hurrengo jokaldean irabaziko genuke dorrea. Orduan ikusi, zelan lehengo erregina ematen dugun dorraren gatik, E7ko defendatzen duen pieza kentzeko, oraindik, erregina horregon da, oraindik E7 laukia defendatua dago, baina orain beste dorra aldatzen dugu, erregina hiltzatuta, orduan jan egin beharko dute eta eraso bikoitza. Orain, antzerako zozer gertatzen da. Lauki honetatik eraso bikoitz bat, eraso hirukoitza ez dakit zelan deitu. Alde batetik bai erregea eta C8ko dorra atakatuko lituzke eta bai erregea eta zaldia edo honek biak. Baina, garrantzitsua izango da, jak izango dela hor. Orduan, ze sakrifizio egin dezakegu? Erregina janez ba, erregina jaten badugu, orain zein da jokaldi honena. Eta orain, momentu hona da ere, pentsatzeko. Egia da, zaldi hori hiltzatua dagoela. Orduan gu pentsa genezake zuzenean eraso bikoitza egin dezakegula eta zaldia mugitzen bada guk erregina jango dugula. Baina zer gertatzen da? Zaldi beltzak orain dorra janda, pieza bat gehiagorekin geratuko liratekela. Orduan,
posizio honetan, beste jokaldi bat pentsatu behar dugu. Eta asegienan eman du pista bat. Orduan, zer gertatzen da? Ematen badut hor, parkatu jaten badu zaldia. Bueno, argi dago, erregina jaten badu, eraso bikoitza izango dela, ez ba? Bai errege eta bai erreginari. Baina, beltza ez dago behartuta dorra jaten, ez ba? Bale, orduan zintzu dira aukerak. Bat izan litake, erregina honak hartzea. Baina, zer gertatzen da? Bebatzua dagoela, ez ba? Beko hilaran xake matematea. Orduan, torrea ze-8 eraman da. Erregina hor jartea ez litzateke ideia ona, ze jaka jasoko lukete. Orduan, zer egin beharko lukete? Dorrea jan. Eta orain, lortu dugu, erregea egotea gu nahi dugun lekuan. Bale, hori izan da, erregina horrantze karrita. Bale, zer gertatzen da bilauki hauetara mugitzen bada. Edo honetara. Berdin, jake ematen dugu. Eta derrigortuta daude jatera. Berriz ere eraso bikoitza. Eta azkenean pieza bat gehiagorekin geratzen gara. Vale, hori beste alderantza badoa. Eta honantza badator, gu berdina. Dorra ze-8 Badakigu zer gertatzen den jaten badu, dala eraso bikoitza. Eta bardin da, nora doan. Hiltzatua dago, beraz, naiz eta erregeran alboan jarri, hurrengo jokaldian zuriek erregina jango dute eta pieza bat gehiagorekin jarraituko dute partida. Eta horrekin partida irabazteko aukera guztiak. Bale, hau interesgarria da baita ere. Bale, ikusi behar dugu, edo garrantzitsua da, eta ariketaren gakoa da. Erregea honek hartzen badugu, erakartzen badugu, zaldiak lauki honetatik, eraso bikoitza egingo duela. Egingo diela erregea eta erreginari. Eta erregina bada horra doana, beste lauki honetatik berriz ere eraso bikoitz bat egongo da. Vale, orduan, azten gara kalkulatzen jokaldiak eta badakigu, deboz mugituta, ezin dutela jan. Esan dudanagaitik. Errega jaten bada peoia, eraso bikoitza, 6 erregina jaten badu, eraso bikoitza F-lauan. Baina, bueno, badute beste aukerarik, ez ba? Torri biztezke F5 laukira edo E5-era. Zer gertatzen da erregea F5-era badator? Hemendik ere, G3 laukitik, eraso bikoitz bat dutela. Beraz, geratzen zaigu E5 laukia. Orduan, orain, pentsatu behar du jokaldi bat. Erregea atrapatua dago, eta esan du badakigu, lauki honetan edor jarten bada, eraso bikoitz batekin harko dugula, ez ba? Orduan, zein da jokaldia materiala irabazteko? Jake matea hemen. Erregea F5-era badoa,
eraso bikoitza G3an. Eta peoia jaten badu C3an. Goazen hurrengo ariketara. Vale, hau ez zaite samurra iruditzen. Adibide hau, a ber, orduan. Bueno. Pentsa genezake, zer gertatzen da nik peoi hori jaten badut, mehatxatzen ditu dala aldi berean, F6ko zaldia erreginarekin, eta S8ko dorrea zaldiarekin. Dorrak defendatu aldu zaldia hemendik? Ba ez. Jaten dut dorrea, nago erregina mehatxatzen, eta beltzek zagaten badute zaldi hori, nik beste zaldia ere jango nuke. Beraz, jokaldi hau ez da ona. Saiatu litezke beltzak zaldi hau defendatzen, badute aukera hori. Hemendik, baina hor gitxienez, zaldi baten truk dorrea irabazten dut. Eta benetan, hau da jokaldirik onena. Baina, klaro, guk zaldia G7 peoia jaten badugu, ikusi behar dugu ere, zer gertatzen den zaldia jaten badigutez, ikusten duzue, zer gertatzen da nik errega laukio honetara erakartzen badut, zaldia jan da. Egongo litzatekela eraso bikoitza. Eta ez hori bakarrik, erregina jan eta gero, berriz ere dorre beste eraso bikoitz bada, bi dorren gain. Eta hemen barabakitzen badut erregina ez jatea, jango genduke zaldiarekin, eta bi peoiren abantaila izango genuke, eta enroke beltza nahiko ahuldua geratuko litzateke. Goazen hurrengo ariketa batera. Bale. Nun eman liteke hemen eraso bikoitz bat. S-ean. Eta ze piezeri izango duzue edo galdetu duzue. Erregina horri eta hemen egongo den errege bati. Erregea horra nola erakarriko genduke? Ikusi, nik sakrifizio hori egiten badut, errega derrigortuta dago erregina jatera, ez ba? Zeni mugimendu hau egiten badut, erregeak ez du nora joan. Orduan derrigortuta dago erregina jatera, baina momentuz eraso bikoitzak ez du funtzionatzen, ze kalfila dago eta beraz zaldia jango luke. Orduan, eraso bikoitz horrek funtziona dezan, lehenengo alfila hau kentzea behar dugu. Eta hori nola lortzen da? Alfila esei laukira erakarriz, jak ematen dut hor, eta ikusi zer gertatzen den. Jaten badut, orain orain erakartzen dut erregea,
eta lortu dut peoi bat irabaztea. Vale, eta zer gertatzen da eseiko alfilaz badugu jaten, ba ikusi. Mugitzeko aukera bakarra hau da, ez ba, zergatik? Ba, lauki hauek erregina kontrolatzen ditu, hauek alfilak eta G6 zaldiak, beraz. Eta orain zein da erasoa, edo mehatxua. Ba, hor jaten dut, erregina mehatxatzen dut, eta aldi berean desazpian xake bat orduan. Joango beharko ginateke horra, eta ba, jokaldi hauek eta gero, ba, bi peoi gehiago ditugu, erasoare badute zuriek, beraz, ba, abantaila oso handia dutela esan genezake. Vale. Vale, orain ez da egongo eraso bikoitzik. Egongo dana da, konzeptu bat dela oso garrantzitsua dela, erderaz esaten dana, jugada intermedia. Eta orain bueno, jugada intermedia zer da, ba, guk, bueno, adibidea aurrera joan ala esplikatuko dizuet. Bueno, berriz ere apurtxo bat adibide zaila da. Orduan, jokaldia hala hau da. Zertarako, zurien nahi dute alfila alaura erakartzea, nahi dutelako jartzea erregina A3an, ontsi gutxiko zertarako. Vale, egia da, jokaldi honekin, printzipioz, beltzek peoi bat irabazi dutela. Kontuan izan behar du, edo ikusi behar dugu, alau jokatzerakoan, beltzek peoia jaten ez badute, ba, ja, C6 peoia ez dela defendatu egongo, eta orduan, da peoi bat irabazten dutela. Orduan, zuriek alau jokatu dute, posiblea izateko erregina A3 erakartzea. Eta orain, ba, alfilaren opzio bakarra da, B bostera torta ez bat, hemen erregina jango luke, hemen bietako dorre batek, eta hemen D bateko dorreak. Vale. Eta orain, ikusiko dugu, zurie posible dutela alfila jatea. Orduan. Zer gertatzen da? Zuriek dorra jaten, dorrarekin alfila jaten dutenean, A3ko erreginarekin, D6ko erregina matzatzen dutela, ez ba? Orduan, beltzek ezin dute zuzenean dorrea jan. Baina, erregina jan dezakete, ez ba? Eta orain, ba, guk erregina berreskuratu beharko dugu. Baina erregina jaten dugunean, ba, gure dorrea mehatxoan zegoena, jan egingo digut eta geratuko gara, ba, dorre bat, zaldi baten truk. Orduen hemen dator, jugada intermedia deritzonaren kontzeptua eta zein da.
beltzek erregina jaten ondoren, guk dekogu jokaldi hon bat, dala, dorrea jarriko duela, orain mehatxatua dago, jarriko du lauki batean, non elten egongo mehatxatuta. Eta dorrea salbu jarri ondoren, erregina jango dugu. Eta zein da lauki hori? Kasu honetan, B6, B6tik jak ematen duio erregeari, eta erregea mugitzen denean, erregina jango dugu, eta lortu dugu alfil bat irabaztea. Eta jake honen ondoren, zer gertatzen da estaltzen badira, guk dorra janalko dugula, jake bat emanez, erregea dorra jango du, edo mugitu egin beharko da, orduan aukera honena da dorra jatea, eta guk orduan erregina janalko dugu. Orduan, garrantzitsua posizio hau da. Guk ezin dugu erregina zuzenean jan, gure B5ko dorrea mehatxupean dagoelako, baina dugu jokaldi bat egin aldugu erregina jan aurretik. Baina, klaro, jokaldi hori izan behar da, berezia ez kasu honetan sak eman behar du. Zeka adibidez, argi dago ez guk jakerik ez badugu ematen, erregina atxeratu alko lukete. Orduan, jake emanez, jake horretaz okupatu behar dira beltzak, eraz ikusi dugun bezala, bai erregea mugitu edo dorre bat erdian jarriz, erregina berreskuratuko dugu eta horretaz aparte, B5 jan dugun alfila ere guretzat izango da. Posizio hau buruan izatea oso ondo letorke, gu oraindik sakan artean gabiltza eta zaila da posizioak buruan izatea, baina ikusi zer gertatzen den hemen. Hemen sak emate bat dago lau jokalditan, sak emate bat dago lau jokalditan edo erregina irabaziko dugu. Eta zelan hasten da sekuentzia hau, edo variante hau, alfilak F6an jaten du. Suposatzen da, alfila gratil dala, ez Ikusiko dugu ez dala holan orduan. Beltze badakite, alfila jatea ez dela jokaldi ona, mugitu dezakete erregea, baina orduan dator, zaldia ezeira. Eta erregina atrapatua dago D8an. Orduan, kasu honetan daude behartutak alfila jatera. Zaldia ezeira doa, eta zein da mehatxua, hurrengo jokaldian erregina irabaztea, ez dagoelako hor entzerratua. Orduan, aukera dituzte hemen da, beltze badakite zaldia jatea ez dela ona, egingo dutena da, erregea atzerantza bota eta erregina galdu eta aukiko dituzte erregina bat gutxiago bi pisaren truk. Zer gertatzen da hemen zaldia jaten badu ez dugu erregina galdu nahi, beraz, zaldia jaten dugu. Badago sak emate bat bi jokalditan. Nola? Gauza da, erregeak bere inguruan pieza pilo bat dituela. Zer gertatzen da sak ematen dugunean D5tik? Lauki hau ez dela iezbide. Beltzek aukera bakarra dute, baina orain
bi pieza honek molestatu egingo dute eta xake matea dago nun, ba F5-ean. Orduan, berriz errepasatuko dut. Alfilak F7-an jaten du. Guk erregea H8-ra edo G8-ra eraman da. Zaldia S-era joango da. Eta bi kasuetan erregin hau irabaziko du. Beraz, hemen alfila jan behar da. Baina honek ez du geratzen zaldia S-era joatea. Orduan, esan dudana, beltzek badakite zaldia ezin dela joan, ba erregina galduko dute. Errege atzera bota eta ba zuriek hori erregina jango dute eta zer gertatzen da zaldia jaten bada, ba xake matea bi jokalditan, ez ba? Xakea ezin da F7-tik atzeko hilara arantza joan eta orain bere alfilak eta peoiak molestatu egingo dut eta F5-ean xake mat izango da. Vale, hau benetan ariketa aurreratua da. Eta, bueno, segun eta zein den zure maila, ba, ariketa hau ere buruz jakitea ondo dator. Zek hemen, nahiz eta oso luzea dan, 8 jokaldi diren, xake mate emango dute zuriek. Vale. H7-an jaten dugu, beltzak ezin dira F7-tik eskapatu ebosteko zaldia dela eta beraz, ez dute jatea baizik. Oin F6-an jaten dugu, eraso bikoitza da, eraso bikoitza ez, xake bikoitza da zaldia eta alfilarekin. Laukipilo bat daude zaldingatik kontrolatuak, beraz, ihesbide bakarrak H8 eta H6 dira. H8-ra badoa, xake matea jokaldi batean G6-an. Lauki hauek F6-ko zaldia kontrolatzen ditu eta G6-koak xake eman dio. Beraz, hemendik ihes egiten saiatu behar da. Orain jokaldi klabea zein da? Zaldi honekin xake matea. Lauki hauek F6-ko zaldia kontrolatzen ditu, lauki hau, G6 laukia, D3-ko alfilak. Beraz, jokaldi bakarra du errege beltzak. Beste xake bat. Lehen ikusi dugu moduan, erregeak ezin du gorantza joan, eta ere alboko laukietara. Kontuan izan, bizaldiak bata bestea defendatzen dutela, bale? Hori ere oso garrantzitsua da. Beraz, berriz ere, xakean dago hor erregea, jokaldi bakarra da, F4 joatea. Beste xake bat. Erregea ezin da atzerantza joan, eta ezin du zaldi hau jan, lauki hau ere ez da ihesbidea, alfila eta zaldia direla, jake eman diogu, beraz, berriz ere aukera bakarra. Xake. Lauki hauek ezin ditu erabili, xaken dago, aukera bakarra, horra joatea. Eta orain,
Xake emate bi jokalditan dorrea ezin du erregea jan zaldia babesten duelako. Aukera bakarra du erregeak. Eta orain, enroke luzea eginda edo erregea debira mugituta, xake matea eman diogu errege baltzari. Ikusi nola hemendik, jokaldi bakarrekin, hau da, beltzek, hemendik aurrera ez hasieratik, sekuentziaren hasieratik, jokaldi bakarrak izan dituzte. Hemen H8 bazoan zaldia G6 mugituta xake mate zen. Aukera bakarra du. Berriz ere aukera bakarra du. Eta gu ari gara bultzatzen erregea beko hilaretarantz. Aukera bakarra du hemen ere. Xake ematen diogu. Aukera bakarra du. Aukera bakarra, xaken dago, eta orain, xake mate. Bueno, apurtxo bat errezagoa da, baina apurtxo bat aurreratua izaten jarraitzen du. Vale, hemen sakrifizio amarrua hartzen da, erregina peoia janda, G6ko peoia janda. Eta zer gertatzen da erregeak erregina jan eta gero. Desertaltze sakea. Zuriek ez dituzte aukera larregi. Atzerantza doa. Xake ematen dugu. Zutabe hau dorra kontrolatzen du. Xake ematen dugu. Bale, orain. H8 edo G6 mugitzen bada. Zer gertatzen da? Ba, dorra jaten dugula. Xake izango da. Desertaltze sakea. Eta zaldi honek erregina berreskuratuko du. Beraz, xake hau eta gero, alfilaren diagonalean jarri beharrean, ba, zuriak saiatzen dira F7tik urruntzen. Baina orain, zer dugu? Desertaltze sake bat, ez ba? Erregina berreskuratzeko. Ikusten duzuen undan, ba, deboz laukian. Xake ematen dugu. Errege ezin da hortik eskapatu. Beraz, G6 edo G6 ez da ere, alfila dela eta G8 du aukera, G8 doa, eta erregina berreskuratu eta gero pieza bat eta peoi bat gehiago ditugu. Goazen azken adibidera. Vale. Hemen dago gauza bat dela erreza ikustea. Eta zein da? Ba, zaldia ora eraman da, gitxienez, dorre bat irabaziko dugula zaldiaren truk. Zergatik? Ba, zaldia jaten badute, guk desertaltze sakea egiten dugula, dorreak erregari xake ematen dio eta peoiak erregina mehatxatzen du.
Orduan, badakigu erregeak hor ezingo dela jan, beraz, erreginak dorra defendatzen duenean, adibidez F6, guk gitxienez, dorre hori janarke genuke zaldiagatik, ez ba? Vale. Baina, bueno, sakean beti alegindu behar gara, apurtxo bat sakonago jaten, eta zer ikusi dezakegu. Hemen adibidez, peoia jan da, gauza bat gertatzen da. Zaldiak F7tik, dorra eta D6ko alfila mehatxatzen ditu. Erreginak nahi badu jarraitu H8ko dorrak babesten, joan barko da G7ra, baina orduan zer gertatzen da, zaldiak jaten duela alfila jake emanez, eta hemen ez du aukera honik baltzak. D8ra badoa, eraso bikoitza, D7ra badoa, E7an, eraso bikoitza. Hori izan da, dorre hemendik defendatuz. Eta hemendik defendatzen badugu, baina alfila ez du babezik, eta lehen ikusi duguna. Sak ematen du, D8ra badoa eraso bikoitz bat, E7ra badoa, oraindik eta txarrago, orain erregina jango dugu. Beraz, hemen ondo dago, gitxienez konturatzen bagara, doblete bat eman dugula, zelan erregeak ezin duen zaldia jan, erregina galtzen dugu, eta beraz, orain pentsa dezakegu, eta naiz eta pentsatu erreginak leku hortatik bi piezak babesten dituela, gutxienez, guk kalitatea deritzona irabaziko genuke. Orduan, bidea ikusi baduzue ondo dago. Jokalde hau eta gero ikusi baduzue jokalde hau dela hobea, dorra jatea baino, bikain. Eta hau izan da azken ariketa. Faltatzen da bakarrik gai taktiko bat. Eta, hurrengo bideora arte.